egun baten ja amak bezutik hartu zitenin, eta zantzitenen mediku naguz, ja. Medikuna ginen, eta, zantzion, zan jarri zuen, pixu gainen jarri zuen, eta zantzion leheno zua, pitxatea zenuen, da, horren beste. Eta, desente plakauzea, eta, dieta bat emango izut. Eta dieta hori mantzituen, eta zantzien, ametik hilabete atorri. Ze nik behitu nun da, nahi nire barroko esate ziten, hau erdezu, ateatzen azteko, baina ezkit ja horren inder handilezaken ahotz horrek eta horren gaxoneon berdintzura. Klaro, ni hilabeta bueltan nintzen, eta okerronean. Nire pixua jaintzan, eta okerronean. Eta medikuna ginen, eta zan nire alaba ez da ondo, zan ditzen. Ez dakize, eta psikologikamente ez da ondo, nire alabak psikologoa berdu, zan ditzen. Eta hartun ja, horra ziniten osakidetzako zen, psikologuen. Psikiatra bat zen, eta horre, enun bat esperientzio neuki. Porque azkenin ni konsultatik konsulta joten nintzen, analitikak atatze zizkiben, eta ni papelin ikusten una zan, trastorno la conducta alimentaria no espezifika. Nik enekin zen, hori. Gero pandemi etorri zan, eta hor lertu zan nire etxien bombia. Eta hor lertu zan nire etxien bombia.